¡Ramoni! ¡Apa! ¡No hay! Vale. ¡Sermon dos! ¡Osondo! ¡Vai! ¡Poster! ¡Osondo, no! ¡Uy, mira! ¡Piscate! ¡Mira! ¡Argiaco so polita y te saitu orche! ¡Emen! ¡Or! ¡Ondo! ¡Vale! ¡Sí! ¡Sí! ¡Leitzune! ¡Va! ¡Emen! ¡Aizu! ¡Es que! ¿Cómo no con papel y gabella tú naiz? ¡Uy! ¡Vai! Eta ez dakitzuk baten bat, ba, rollon bat badaukazun hemendikan, ba. Etxian. Ez, eh? Ja. Justat berabil, ez. Ez daukazu, eh? Zer gare gelditu altzea, ba. Bai, ez dago, supermerkaton. Ez, ez dakit zeinek, baino denak eaman ditula. Hor bai, gure supermerkatuan. Zer zate jazu! Bai, eta ez dakit zein izango zan. Zelako jendila jean, papera ematen gero. Bai. Oh, benetan, zakindu, eh? Zakindu nahi baiar. Bai, ai. Presidente, ¿esketan? ¿Hor zara kanesateko? Y quiero recordar informar a la ciudadanía de que no se va a poder salir de casa. Manténganse en sus casas. Y recuerden, unión, unión, unión. Españako presidenteak zesan duentxe. Ezin jala etxetik atea, oza. Ezin jatea, Ramoni, ama bostegunez. Zutani! Eta gure lehendakariak ez zu noi baiz, hain da, oza, bueno, eske... Eske, lehendakariak ez zu itzeiten. Ta itzeite bau, ba, ez zai ulertzen. Zaire egitea da. Ba, ez bestiak itzeite. Baina, eta esan du, oza, denentzak bai da, oza, denentzak bai da. Eta zin gaten, zutani! Elkarrekin non behar gara, Ramoni! Baina, ez dugu! Ez horri! Ara, aur! Oazen distantziak mantendu behar ditugu, maia, zuan? Itxoin, baina, zan nik behar dut, oza, ordan, igual, agurtu beharko, bera, aria, bera, bera, Japonian, ite omen dute, ola, agurtu? Ola, eta ola ere, bai, bera, taka, taka, eta hankakin, bera, epa, bera, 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 titepa, bai, distantzia, bai, zuan, dani hemen, txin, jarriko dugu, barrera, barrera. Distantzia mantentzeko. Barrera. Zuan, ni hemen, eta hola ondo. Oso ondo. Itxen, gauza kartuko ditut babesten. Noiz oaz? Metro terdi. Ah, metro terdi. Gauza kartuko ditut babesteko. Taka. Tani. Taka. Bai. Zuan. Geni horrein. Areno area. Bai. Aio. Zingo, deu. Iztak ditut geni. Ni. Besteko. Zer da hori? Zer hau desinfektan dira. Baina hauek, zientifiko kematen guena. Ez, betiko ospina. Betiko ospina. Ola indeukizitza guztien. Ramoni, ospinak ez du ezekon pontzen. Ospinak ez, hemen emiria behil behar da, ba, zientifiko hauek, asmatzea ituzten gauzak, ba, horako bitxuak eta hiltzeko. Zuko zein jude zu hau. Zuko zein zuen, egon nola bitxoren bat, honen ondua meldituko gana. Horren ondua, bai, borgeda, freskor. Hau, korona ez da zorri bat, korona ez da zorri bat, hau, potenteago izan behar du. Ramoni, oi, kaski! Bueno. Azerretu inbogea azkenian, Ramoni, azerretu inbogea etxian, amabostegunen. Amabostegunen, azerretu inbogea. Ai, txin, ai, mira, ez ditugu. Zosein bar deu. Etxin, formak ez ditugu galduko. Kafetxori grei? Bila, bai, bai, kafetxo bat. Baina, babestuta. A bere, itxaron, bai. Bai. A ber, ospin pixkat zapereko, baina ala zaila una da. Osa, zu pentsadala, kafe entxalada, eh? Bale. Tori hor. Osondo. Eskerrik asko, eskerrik asko. Bai. Plastikoekin edan behar aldezu. Txe zapore. Bueno. Goxua. Ramoni, ospin jo saboria daka honek. Ospin saboria. Ondo. Bueno, a ver, ez dakiz. Zeu zein bardeu, ez aspertzeko. Ramoni. Eonian, eon, ez oire. Bia, nik uste jendeak iteula irakurri. Irakurri. Oso momentu aproposa, irakurtzeko. Baina, irakurtzea. Lasai gaude, eta irakurketak lasaitu ingo gaitu gehiago. Baina. Nik irakurkoet, hau. Bida. Diccionario eskolar. Oso no. Iztegia. Bueno, igual pasapalabra bueltatzen da, eta krisionen ondoren. Ba, jugo, eh? Ba, espalda. Oso no. Bida, baina nik hau.
mundua guztioi erakutsia. Eta hola, ingo deu, ba, ba, virusak, nola, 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 ba, ze recorrido ingo du, eta hola, bide batez, geografia ikasiko. Oso ondo, ikasteko garaia ere bada. Garaia da bada. Beira ze ondo. Venga, ba, guazen. Hoi zeinek iratzi du? Igual arkaizkanak? Zan daiteke, bere amonak ziurrenik, eh? Bai, amonak, gero izena ez da agertzen, baina hau emakume batekin duela fijo. Ez que borratu ingaituzte, ez dakizu. Ba, bueno, bueno, kontzentratuta gaudet. Ah, bai, kontzentratuta, guazen irakurtzea. Venga, ba. Oi, maizu bat. Bueno, baina ez du funtzionatzen, eh? Ni ezin daiz konzentratu. Bale, a ber, eta zek hartzizue? Oh, zertan, zerrenda bat. Bai, bai, oi da, zerrenda bat bialdu diate ez aspertzeko gauzekin. Ba, venga, jarri. Jartzen du, zer egin ez aspertzeko. Bale, apuntatu ingo dut, esan, bale. Ti, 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 Netflix ikusteko. Oh, oso, no? Mira, eta jungo gira tatxatzen, joaten ite dian. Bale, a beira. A ber, oso ondo, ba... Netflix, vale, eta hoi sekatetan da, nun jartzen dut. Hoi, la 1, 2, 3, 4, oza, eskualtera izta, bat, bi, 3, 4, 5... Ramoni. Ze. Hoi ez da kate bat. Nola ez ez? Ez da plataforma bat, gauzak ikusteko. Ramoni, ez ze enteatzen, ez dakagu Netflix? Ez dakagu Netflix etxontan? Osa, ez badako antena... Ez dakagu Netflix etxontan? Antena kolektibotik ez badator, ba, ez dago. Kau, ba, nion ba, ni jende guztia hor. Oh, Netflix, Netflix, ba, niko iestet hartzen, niko iestet... Bueno, Ramoni, ba, beste gauza bat inbardeu. Bale. Bira, zerrendan, etxea garbitu. Etxea garbitu, bale, bueno, etxea garbitu, bueno, bada? Bai, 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 eskuat, hogei minutu, no, pues etxea, hola, oso ondo. Bueno, bai, jazta. Jazta, indeu, garbitu. Bai, indeu, jazta. Garbitu deu, bera, tatxatu. Claro, berro hogei metro karratuta, osita. Tatxatu, hola. Etxea garbitu deu. Netflix, etxea garbitu, bale. Ta guai? Ba, jan, jan, dezakeguza, in dezakeguza, bai? Jan. Prestatu zer, bai? Bai, venga, a ver, zer dago prestatzeko? Turututu, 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 turututu. Buena, ondo jan behar da. Bueno, ya está. Ya, guain, karo, ni problema bat, porque está aquí, eskula arrua. Kokorazten, jamuritxoko, sondon. Guau. Dukak. Janin behar da, ondom. Ondom, janin behar da. Ondom. Etxian dagoen guztia jan behar da? Ondom. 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 Bale, bueno. Ondom. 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 Bai, bai. Dago, ze, eh? Ama guztegunetan, bila ze ondo, jan da, ondom. Bai, bale egin behar da, beti, jan, ondom, jan. Ondom, igual. Noin kirola pizote egin beharko dugu, ez? Ja. Bekaro, enbeste jan, enbeste jan. Venga, kirola, kirola, kirola ingo dugu. Venga, txek jan, kendu ingo dugu, jan. Vale, venga, kirola. Kirola. Piragua. Mira, mira, Ramonik, piragua. Ha? Eta, bai, bueno, beste besate gube behar. Esta gizu. Ah, baki egin dugu, mira. Betxean egiteko. Ah, mira. Mira, mira, jubilatu bezala. Oso ondo, edo? Bat. Ah, ah, oso ondo, psikomotrizitate fina ere landu behar da. Ondo, tirada. Ondo, ah. Ondo, ah. Ondo, ah. Ah, ah, Inkortantea da, eh? Ah, ahoa. Tenga, kirola izan nahi behar, Ramoni! Dogina! Antxietatzen dako ere. Plak! Plak! Arnaztu! Oh! Arnaztu! Bueno, nire negatu nahez, Ramoni. Ja, nire bai. Zizka bat. Baina, kirola indau. Baina, kirola indau. Guain segetokatzea. Ah, mira! Mira! Kursoak! Online kursoak! Ikastaroak! Oso da? Ba, mira! Musika ikasiko deu! Oso da? YouTube nion goa, hola bideon bat musika ikasteko, zai instrumentu da kasuzuk, etxia. Ja, zer gantan etxian. Bona bujasen godeu. Bona gutxi, bada espada, eta, hola. Zai instrumentu da kasu. Instrument... Ui, beida! Beida, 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 beida! Aspaldi, oi! Beida! Tori! Hala! Venga, ba!
Venga, Harry. Pandera. Oso ondo. Paspalitik ikasi nahi nonik pandero. Bai, nire, bai, triki txikita. Venga, venga. Ba, guazen. Bueno, esate zuden, gara juntan artistak azaleratuko ziala, ikusten da? Eontzian, maixate izierta hemen txedaude, Loitzun eta Ramoni! Laizzer, oh, vale. Plazas lagunok! Bai! Ara ere, lehendakariak esan zuen, lehendakariak, presidente, berbenak ezin diala egin noen goz. Baina, iritsi ba, oso importantea, datatu hori oso importantea. Online. Ai, berbena online. Online. Bueno, vale, bueno, vale, ya ikasi deu, ya ikasi deu, hori azalean daukagu, trukitexata pandeloa ikasi deu. Ai, da guain, a ver, segue jo dakau hemen. Se, indezake guain. Aira, oh! Zein da Hipolita, zuaiz genealogiko bat. Noiz baitin alde zoi zure. Guazen itea. A ber, orduan, honekin ja, borka un luze izatea. Bueno, luzea, honekin denbora pasako. Denbora pasako. Zu. Ni. Bain, zer da gazu? Ama. Ama. Ama, Amona. Amona. Amona, Birramona. Aha. Birramona... Dena solterak, oza, sea, aitorla eta ez dago? Ez dago, oso no. Birramon barberrona. Birramona, bai, barrin borrona. Bueno, tira, eta amata, beste zerbe bakazu? Amata, gero hor... Zer... Ah, aita. Aita, bakai, aita ere, bai. Vale, eta aita? Aita, Amona. Vale, jazta. Oso no. Ta ja... Jazta, indeu. Ba, indeu? Ba, jazta, árbol genealogiko, zuaitz genealogikoa, inda. Ez dakagu, guen jo. Baina, baina, postatxatu. Oso no. Ta bizengo, deu? Bueno, bueno, bagoaz, bagoaz, Badakit! Badakit! Bua, kriston ideia ukie, Ramoni, kriston ideia ukide! Ze! Zeatikan, ez deu antolatzen! Euskal Herri guztitikan abiatuko den mugimendu bat? Bai? Bai? Arratxaldeko zortzitan gauero? Bai? Jendia lehiota ateatzeko? Bai? Eta kantatzeko? Ez dakit! Txoriak txori! Bua! Bua, bua, bua! Esatu izun niko horre funtzionatuko dula, baina, bueno, hombre, Ramoni! Hombre, ze behar deu, alaitasuna, ze abestu behar deu, txoriak txori, venga, guazen! Horre funtzionatuko du, esatu izun nik, funtzionatuko dula. Ez du funtzionatuko. Dijo, txoine? Ikusiko zuego arratxaldeko sortzitan, bueno, balko ikustik bueno, nola egon bueno. Egoak ebaki banizkio, neria izango ze. Zer dezu? Ai, Ramon, zer dezu? Belalde, ligo. Ramon, zer dezu? Ez dakit egokiena. Ez zaitut ikutu. Ez dakit egokiena. Bai, askatasuna da, jo ez den nintreste jartza edo la, ez dakit zatek abesti horrek eta igual. Balko jatean egarriteko kolektiboak ez dakit. Bueno. Oh, ya está. Oh, ya está. ¿Y ni tú? Egin behar txea gauza guztik. Bai, dena, dena. Dena, dena. Dena, inda, inda, inda. Ama bostegunetan iteko zeon guztia, arratxalde batian indeu. Eta guain, ze? Bai, ze, porque amara, oza, amara guez, faltari gu, oza, gauko guna, eta beste amara guen. Eta hau, klaro. Eta hau, umei gabe. Nik kompartida daka eta horrengo aztean umia tokatzen zaizkin. Zeingo deu, zunik eta umiak. Hemen. Ba, ez da hit. Ba, ez zingo deu ezein, enlistare indadaka. Ba, lasai, esan deu ezu lasai bat zaude umiak lasai daudela. Zeinek esatitu dako, gauzak. Zer, oi, oi, umek ez dazkan norbaitek esango ditu, ez? Ez, lasai, lasai etxian, lasai, lasai etxian umeekin! Baina, bezen ez, ze ume dia, zeinen umean, neriak ez dira horrela. Zer, oi, oi,
doble problema. Oin esan duzu, jo, niriak ez dira, hola, holako egoera, larrialdi egoera batetako, umiak ez daude egokituta. Oin, ze, psikologora. Ba, ezakit, ba, nire behar dut, psikologoa. Zenei, oin, ez errin gabe, ama bostegun hemen. Eta geho gaina, jakin gabe, hemen dikan, ama bostegunak bukatzen dianen, geho zein barkoeten. Osa, atzo enekin, urren guazian zein gonun, oain okerro, oain jezakit zein goeten, nire bizitzakin. Bueno, lasai, porque presidenteak, Espainiako presidenteak esan du, union, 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 union. Orduan, zure arazoak, nire arazoak dira, eta denen arazoak dira. Ez dakigu, mugak nun jartzen ditugun, baina, union, union, union. Bai, lasai, lasai, hombre, ez du jendia, hola, utziko, ez dakit, ba, bueno, bueno. Bale, bale, ikusiko dugu orduan, a ber. Elkartasuna egongo da, jende guztia. Union hori egongo dan, hau bukatzen denean, bai, ikusiko dugu. Hombre, ez da egongo, hombre, ez da egongo. Zatizut, bueno, añori, umiak, bai. Bueno, pues umiakin, hemen. Bueno, eta baitze, Siri, Siri. Zein gode guai? Zein egin nahiza. Siri? Siri? Horre, izate joztu zein gode guai? Eta pausak izate izkizo? Siri! Zein gode guai? Bide entzun. Berria aretoa. Ha? Berria aretoa? Ai, ama, hoi zer... Ze artistak eta teako dia... Berriako... Hombre, sai hontan! Ai, ama... Oik etxian daude, zer egin ez dakitela, eh? Saio guztiko labertan bera eta... Baina, lasai, union, union, union. Guzuekin gaude. Ah, eta horren ingutena da... Presidente ere bai. Ingoe, karo, eske jendea... Ez dakizu habilidade pila batekin dago hemen. Gure Euskal Herri honetan, da horren ingo duwe... Ba, areto baten ingo bagina bezala, ez? Eta hori egunero... Musikari... Antzez liake bai, ipuik kontalari... Bueno, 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 bueno. Bueno, ba, jazta, ez du behar Netflix, ez da eserrez. Hai, jazta, gure salvazioa. Ere, artista bat izan kuadro bat zuzenian, norbaitek egin ez. Dantza? Dantza, dantza galerikidea, klasikoa. Etxeko sofan. Ola, gu bezala. Ola, edo hori koreografia bat, erakutsi Euskal Herri osoari, adibidez, txoriak txori, inberda mesela, balkoian, pentsatu balkoietan eta lehiotan. Osa, asko esku... Koreografiekin, jazz dance, izango bazan bezala, jazz dance. Baina, eta... Eta gu jarretuko dugu. Aukeratu jarko dugu, doi, ez dakit, da, aben, da, protesta alai, nazteketan, eza, betiko gure tristura hoik... Ez dakit, guazen pixkat, ez dakit, pixkat. Aizu, ni pospozina, hemen gehatuko geha, berria aretoa ikuste. Oso, ondo. Jazta, eta esagardo botila. Ai, bai. Ramoni, eta esagardo botila. Txen garbitu izu. Garbitu ingo zaitu deazkineko, eta ja, pasen, jazta, ja lasai, lasai esartuko geha. Vale, oso ondo. Karri, karri pixkat, bapera. Bueno, justo, oi lo justo, eh. Karri pixkat. Oi lo justo, eh. Bai, lo justo. No oso azlo itzune, biki nahikoa da. Bueno, mesedez, pila azkazuta etxian. Marrollo de azkazun. Bueno, es que... Está aquí su... Bueno, ate a sagardo botilla eta guazen berria aretoa ikustea. Baina, besarka... Vas a dirbear de besarka da bat. O sea, zukin ya... Venga, ya está. Vamos, tengo un imen pasado a ditu. Bueno, venga. Bueno, ya está, sagardua, bai. Sagardua. Bueno, dakate, negozu... Mira, gin tonic ere, eh? Oh, bicha, bai. A ver, ginebra... Eman play. Bai. Eman play. Tori, ginebra... Ginebra... Oh, ginebra. Oh, sondo. Ara, venga. Hora bai, ama boste gural. Oso ondo! Gora berria aretoa! Gora berria aretoa! Epa! Apa hor! Anari, hasiko da. O edo ez, eh? Oso ondo! Ui, txemia! Hola, eroso, eroso! Puf! Oh! Ai, eskerrak berria daukagun, eh? Bestela, eginak ez zertaz enteatuko, eta gaine aspertuta. Ai... Si, bera, eh? Bera, ikusi, eh? Ei. Siri, eman play! Zerbat ikasten dudan zurekin.